Enpresa publikoak Europako garapen eredua birbideratzeko funtsezko faktore izan daitezke. Horren arrazoia argia da testuingurua kontuan hartuta. Azken urteetan, egungo eredu neoliberalak agortzen ari dela aitortzen da, eta horrek mendebaldeko enpresa eliteen adostasuna sortu du. Eredu neoliberalaren oinarrietako bat, hain zuzen, enpresa publikoaren garrantzia zalantzan jartzea izan da. Horren ondorioz, azken 40 urteetan Europako politika ekonomikoak nora ezean ibili dira, eta gobernuek tresnarik ez dute izan erronka sozial eta ekonomiko larriak kudeatzeko. Arazo horrek nabarmen islatzen da industria politikan. Enpresa publikoak tresna ezin hobeak dira sektore estrategiko indartsuak sortzeko. Defentsa, aeronautika, garraio, energia edo interneteko zerbitzuen sektoreetan kontrola ziurtatzeko eta inbertsio produktiboa bultzatzeko. 15 urteko atzerapenak erakusten du beharrezkoa zela enpresa publiko indartsu bat Europan egotea. Partaidetza publiko estrategikoak, baita minoritarioak ere, ezinbestekoak lirateke multinazional handien kontrola orekatzeko. Horrek, BlackRock, Vanguard eta beste aktibo kudeatzaileen gehiegikerien aurrean, Europak bere ekonomiaren kontrola berreskuratzeko aukera emango luke. Laburbilduz, enpresa publikoek ezinbesteko zeregina dute Europako garapen eredua berrikusteko, sektore estrategikoak dinamizatzeko eta berrikuntza bultzatzeko. Haiek gabe, Europak ez du bere helburu ekonomiko eta sozial estrategikoak lortzeko aukerarik izango, eta horregatik, enpresa publikoaren aldeko politika sendoak behar dira.